Bueno, ez dakit, niretzat hizkuntza bakoitza da mundua ikusteko era ezberdin bat, ez? Eta oso jende gutxi dago euskararen prismatik edo prisma horretatik mundua ezagutu dezakena, ez? Ezagutzen duena. 7.000 eta milioi baten artean omen gaude, ez? Halako zerbait da, nago ziur, baina eta oso aukera polita da, ez? Edo zeinentzat, espainolez hitz egiten duen norbaitentzat, edo ingeleraz hitz egiten duen norbaitentzat, edo frantsesez hitz egiten duen norbaitentzat, erabat ezberdina den prisma bat eskuratzeko eta ate bat irekitzeko, ez? Eta ohartzeko ate hori irekitzean beste asko ere irekitzen direla, ez? Eta benetan, ez dakit, ni musika egin dut euskaraz, horretan dihardut, bestelako proiektuak ere sortu ditut, telebistan ere ibili izan naiz, euskarak ere aukera hori eman dit, munduan zehar jende pilo bat ezagutu dut, euskaloskirekin eta bidaiatzen ere, eta ez dakit, inbeste gauza hon eman dizkit hizkuntza honek, eta inbeste gauza hon ikusi dut eman dizkiola euskara ikastea erabaki duen jendeari, uste dut aukera ezin hobe hori baloratzen dakien jendeak sorpresa ikaragarri ona jasoko duela.